Hain justu bi erregai horiek dira, ikatzarekin batera lurraren berotzaren kausa nagusia. Hainbat elkarte ekologistak kezkatuta daude Arabiar Emirerri Batuek erregai fosilen erabilera baztertzeko konpromisoak oztopatuko ote dituen antolatzaile Roletik Udane Arbeo. COP28ko presidenteak polemika berria piztu du. Zientziak erregai fosilen amaieraren beharra seinalatu izana ukatzen du. Goi bilerasi baino egun batzuk lehenago Sultan Al-Jaberrek Arabiar Emirerri Batuetako industria ministro eta COP28ko presidenteak adierazi zuen ez dagoela inolako zientziarik petrolioa, gasa eta ikatza pixkanaka ezabatzeak Parisko akordioaren helburu handinahien lortza ahalbidetuko duenik. Ministroa izateaz gain ADNOK bere herrialdeko petrolio eta gas enpresa nazionaleko kontseilari delegatua da. Bada igande honetan bere adierazpen batzu filtratu dira, azaroaren 21koak, COP28 abiatu baino 9 egun lehenagokoak, non argudio lerrome batetik irristatzen den negazionismo klimatikoaren amildegiraino. Izan ere berotze globalaren okerrena saiesteko erregai fosilak pixkanaka ezabatu behar dira bermatzen duen zientziarik ez dagoela dio. Finean, erregai fosilei amaiera eman behar izatea da neurri handi batean COP28ko eztabaiden ardatza, nonia berren naziotako ordezkariek parte hartzen duten. Eta Al-Jaberrek testuinguru horretan esan ditzezitz ez naiz inola ere eztabaida alarmistara batzen, ez dago zientziarik ez da eszenatokirik ere erregai fosilak pixkanaka ezabatzeak temperatura globala 1,5 gradu zentigradura iristea ahalbidetuko duenik. And there is no science out there or no scenario out there that says that the phase out of fossil fuel is what's going to achieve 1.5. 1.5 is my North Star. Baina Parisko akordioa betetzeko erregai fosilak murrizteko beharraren babes zientifiko zabala dago. Akordio horren helburua temperaturaren igoera 1,5 gradu eta 2 graduen artean geratzen da. Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusi Antonio Guterresek berak argi utzi zuen COP28aren irekieran eskaini zuen hitzaldian zein bide jarraitu behar den. 1,5 graduko muga erregai fosil guztiak erretzari uzten badiogu bakarri da posible esan zuen. Gauzak horrela goi bilkuraren bueltako berri gehiagoren zain, nazioartetik datozen berriekin jarraiki Israelen bonbardaketek aurrera jarraitzen dute menia bertan bera geratuta dagoeneko Gazako osasun ministerioak jakitera eman duenez, Israelek 15.523 palestinar hil eta 41.616 zauritu ditu urriaren 7an bonbardaketak hasi zituenetik. Adi jarraian Gazatik datozen azken berrietara. Gurera bueltan azoraren 30ko greba feminista orokorra mugarria izan zen urrats sendoa zaintza sistema publiko eta komunitario baterantz, baina orain interesgarriena dator akordio sozialak jasotzen dituen aldarrikapenak lurreratu behar baitira. Eta pilota une honetan erakundeen teilatuan dago Paul Elizondo. Greba feminista orokorra mugarri izan da, zainketa sistema publiko eta komunitariorako urrats sendoa emanez. Orain akordio sozialak jasotzen dituen aldarrikapenak lurreratu egin behar dira eta pilota erakundeen teilatuan dagoela adierazi du mugimendu feministak. Euskal Herriak historia egin du lehen aldiz greba feminista orokorra egitean. Dozenaka mila lagun mobilizatu ziren eta hilaren 30 ondoren lortu izanaren sentsazioa adierazi du Helene Lopetegi mugimendu feministako kideak.
Lehenengo aldia da Euskal Herrian greba feminista orokorra egiten dela, eta labeko feminismoaren arduradun den Maili Isazirentzat oso sentsazio politak utzi ditu grebak. Sindikatutik ilusio bereziz jarraitu dutela adierazi dute, naiz eta zenbait aldaketetara egokitu behar izan duten. Mugimendu feministak eta sindikatuek egindako lanari esker, sektore guztietan pedagogia azalduz eta eginez erresistentziak gutxiago izan dira. Oposizioak hala ikusten ez duen arren, Lopetegik azpimarratu du argi ikusi dela zainketen gaia greba orokorra egiteko modukoa dela. Lan gatazketan berriz Michelinek dagoeneko azaldu die sindikatuei nola txikitu nahi duen Gasteizko fabrikako lantaldea. 3500 langile ari dira orain Arabako hiriburuan autoetarako eta ingeniaritza zibileko ibilgailuetarako pneumatikoak egiten, baina Frantziako multinazionalak dio 50 sobran dituela, bere produktuen eskaria txikitzen ari delako. Mikel López de Zioardia. Gasteizko Michelingo zuzendaritzak lau irtenbide proposatu ditu 2024an kaleratuko dituzten 150 langileentzat. Lantegian bertan beste postu batera mugitzea, borondatezko mugikortasun geografikoa, 1972 arte jaiotako langileen errelebo kontratuak eta borondatezko irteerak. Non lan egindako urte bakoitzeko 33 egun ordainduko zaien, 18 hilabeteko soldata edo 78.000 euro gehienez. Langileek urtarrilaren 7 arte eukiko dute borondatezko bajak edo borondatezko lantegi aldaketa aurkezteko. Lab sindikatuaren arabera, goiz da honi buruzko balorazioa egiteko. Izan ere, adierazi dute datuak falta zaizkiela soberan dauden 150 langileen zifra nondik atera den jakiteko. Ez dakigu zenbat jende soberan dagoen, ze enpresak esaten du 150, baina guk ez daukagu argi, ez digutelako eman datorik, ez digu esan non, ez digu esan ze tailerretan, ez digu esan zenbat galduko duen datorren urtean, ze azkenean zuk badakizu zenbat salduko duzun edo zenbat espero duzun saltzea, baina ez digu eman memoria bat, esaten du datoak hor esateagatik, baina ez digu eman zehatzik eskatzen ditugun datoak. Orduan gu labek dato guztiak eduki arte ez dugu honetan sartuko. Era berean, enpresak adierazi du ez duela langilerik kaleratuko produkzio arrazoiengatik datorren 6 hilabetetan. Orain, enpresa batzordeak erabaki behar du neurri hauek onartzen dituen edo ez, abenduaren 5 bilerarako. Justu ere goiz honetan zabaldu dituzte azaroko Hego Euskal Herriko langabezia datuak. Aiara Durretak kazetaria dugu kameraren beste aldean datuok eguneatzeko. Eguerdion, Aiara, konta iguzu nolakoa izan da azaroa lan merkatuaren ikuspuntutik. Kaixo, bai, azaroan 1.313 langabe gutxiago zeuden Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan izen eman da Espainiako lan eta gizarte ekonomiak eta Jaurlaritzako lan eta enplegu sailak emandako datuen arabera. Jaitziera hori hala ere, ez dator bat, ez da, urrian erregistratu zen 3.612ko igoerarekin. Eta urteko bilakaerari dagokionez, 3.891 dira langabetu gutxiago Euskal Herrian eta guztira 128.312 langabetu daude hegoaldean. Datuok hala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarte ekimeneko langileek greba ziklo berria abiatuko dute abenduaren 11an, hain justu ere goiz honetan Euskal Gehiengo Sindikala prentsaren aurrean azaldu da Bilbon sektoraren egoeraren berri emateko eta deialdiaren inguruko xehetasunak azaltzeko. Bertan izan zara, Aiara, zer nabarmendu dute agerraldian? Bai, horrela da, gizarte ekimeneko ikastetxetako 100 ordezkarei inguru eta sindikatuak Bilbon elkartu dira, zehazki hainbat ikastetxez inguerduta dagoen Bizkaia plazan, datorren astean greba ziklo berria abiatuko dute, abenduaren 11tik 15era, eta azken batean eskatzen dute, exigitzen dute hitzarmena sinatzeko proposamenak, ezta? Azaroaren 27an azken negoziazio bilera eduki zuten patronalarekin eta gaurkoa langileek salatu dute patronalak ez duela negoziatzeko borondaterik. Hala proposamenik ezean jakitera eman dute urtarrilean greba areagotuko dituztela eta bestalde bihar bertan afera konpontzeko asmoz Jaurlaritzarekin bilera izango dute eta horren esperoan ea zer gertatzen den. Sindikatuok
Birritan bilera eskatu ondoren, Hezkuntza Sailak adierazi du bilera egiteko prest dagoela azkenik. Itundutako eskolek dituzten finantzaketa iturrien gaineko gardentasuna kontrolatzeko ardurarekin batera, langileon lanbaldintza egokiak bermatzeko ardura berea ere bada. Hala adieraziko diogu eman diguten bileran, horrela sindikatuok eta gatazka bideratzeko esku har dezala eskatu. Eta hezkuntza izpide dugula Aiara Steilasek proposatu du hezkuntza publikoaren eredua ikastetxe pribatuetara eramatea. Zer gehiago dakigu? Bai, horrela da, Steilasek proposatu du hezkuntza publikoaren eredua ikastetxe pribatuetara eramatea, izan ere 2023-2024 ikasturteko lehendabiziko kontseilu nazionala eduki zuen sindikatuak larunbatean, eta publifikazioa izan zuten mintzai, ezta? Sindikatuak kontrastatu du hezkuntza legeak titulartasun ezberdinetako ikastetxeak berdindu dituela eta zerbitzu publikoa pribatizatzen ari dela. Hala Steilasek planteatu du ikastetxe publikoen publifikazio demokratikoa eta kontratazioa, eta gainera publifikazio hori egiten den bitartean ikastetxe pribatu eta itunpekoei gardentasuna eskatu die Steilasek kontratazioan. Beraz, proposamenaren bueltako informazio gehiagoren zain badugu aipatzerik ere Euskararen eguna izan zela atzo abenduaren 3arekin, egunaren karietara eremu digitalean Euskara gehiago erabiltzeko erronka azpimarratu du lakuak eta akordio sozial eta politiko berri bat defendatu dute. Aldiz, Euskal Herria Bilduk eta EH Baik Euskalduntze prozesuan jauzia emateko eskaria egin dute Aiara Durreta. Horrela da, Euskararen eguna eta Nafarroaren eguna izan zen atzokoa, eta data esanguratsu horietan, normalean erakundek eta eragileek, hainbat adierazpen ematen dituzte, ez? Orduan lakuak atzo bertan Donostian ekitaldia egin zuen, Tabakaleran, eta kultura eta hizkuntza politika sailak martxan duen gaitu kanpainan jarri zuen fokua. Kanpaina horretan, eremu digitalean, Euskararen presentzia areagotzeko asmoz, batu ditzagun gure ahotsak lelopean, Euskal hiztunei gaituz. .eu satarian beren ahotsa grabatzeko asmoa edo deia egin diate Euskal Herritarrei, eta bestelakoan EH Bilduk eta EH Baik Euskarak bost egoera juridiko ezberdin izateak normalizazio prozesua garatu ahal izatea trabatzen duela azaldu zuten. Bestelakoan, Elkarrekin Podemosek ere adierazpenak egin zituen eta Euskara doan ikasteko aukera aldarrikatu zuen Elkarrekin Podemosek baita Sumarrek ere. Eta gizarte eragileek ere adierazpenak egin zituzten, besteak beste, gazte euskaltzaleen sareak euskara aurrera eraman behar dela adierazi zuen. Koldo Mitxelenak esan zuen bezala, euskerak ere bere tokia behar du. Toki nahikoa, beste hizkuntzen artean, bizi dadin eta aurrera egin dezan. Aurtengo euskararen nazioarteko egunak mundu berri bati begira paratu gaitu, mundu digitalari begira alegia. Erronka berria da, bizi dugun garaiari dagokiona. Horretan ari gara, eta erronka berri horretan ere aurrera goaz. Geroari esango diogu euskalduna garela, euskaraz bizi nahi dugula eta gure herria euskalduntzen jarraituko dugula. Jalgi adi plazara. Egin dezagun jauzia. Euskararen ezagutza ziurtatzeko derrigortasun soiletik, euskara ikasteko eta jakiteko eskubide unibertsalera.
Ondo da, Aiara, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu oraingoz konexioa, mila esker eta gero arte. Gero arte, bai. Eta Euskara Hizpide hartuta Euskaraldia berrituta itzuliko da datorren urtean Euskararen erabilera sustatzeko tresna egokia bezala ikusten bada ere berrikuntzaren beharra ondorioztatu du koordinazio mailak egindako ikerketak. Hortaz, gogoeta prozesu bat abiatuko da eta hortik etorriko da Euskaraldiaren 4. edizioak hartuko duen formatoa erne. Martxan ipini ahota belari, bari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipini ahota belari, bari entzunari. Ordezko gurasobi gaztelera frantzez, nire erabakita nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agurra aita ta ama ondo bizi bitez. Aipatu dugu tarteka Euskararen eguna soilik ez Nafarroaren eguna ere ospatu da igandarekin eta ari horri tiraka Nafarren biltzarra eginda Gamaztadaren 130. urteurrena oroituz. Horreaga Fundazioak antolatuta Nafarren biltzarrak musikaz eta dantzaz bete ditu Iruñazarreko kaleak foruen monumenturaino. Bertan oroitarri honekin estu lotua dagoen Gamaztadaren 130. urteurrena ospatut eta Nafarroako Pedro Mariskala eta Leringo kondea sariak banatu dituzte. Gamazadaren urteurrena, kakigunik guk ez pentsa, Nafarroaren historiotan, sarri digute ezetza, oraini gure eskura bai ez baita, behar den buru jabetza, lanean segi beharko dugu, bete dakiguna metxa, bete dakiguna metxa. Bestaletik azken egunotako ekitaldiekin jarraiki batzar orokorra egin du gure eskuk Gasteizen eta zuzendaritza berritzea zain ondoko urteetan egingo duen lanketaren berri eman du. Euskal Herriaren burujabetza izango dute ardatz eta eragile soziopolitikoen arteko adostasunak josten eta Euskal Lurraldeen arteko lankidetzak sakontzen ere saiatuko direla adierazi dute. Sinergiak sortu eta herri bat eta bakarra garela adierazteko azaldu dutenez 2 urteko aldia aurkeztu dute modu honetan erne. Datorren faserako ekintza plan bat prestatu dugu. Herritarrak ahaldundu eta erabakitzeko eskubidearen bidean eraginkorrak izan gaitezen. 2 urtetan zehar ariko gara lanean. Bote ezberdinetan emango diren ekimenen bidez. Hala herritarrak batu, sinergiak sortu eta Euskal Ametsaren bidea jarraituko dugu. Munduan gure herria nazioa dela aldarrikatuko dugu. Erabakitzeko eskubidea nahi eta behar dugula eta prozesu demokratikoen bidez erabaki nahi dugula. Honetan guztian lanean aritzeko gure eskuk beharrezkoa du herria, herritarrak, baina noski baita zuzendaritza ere. Aurten hainbat aldaketa izan ditugu. Berriztasuna eta freskotasuna ekarriko dizkiguten aldaketak izango dira. Eta jarraian, eta hemen atzean ikusten dituzuenak dira hain zuzen ere zuzendaritza kontseilu berria osatuko dutenak.
Ordea kultur arloan gainean da Durangoko liburu eta disko azoka 950 nobedade hartuko ditu Durangoko azokaren 58. aldiak 457 erakusmai izango dira landako gunean eta 465 ekitaldi antolatu dituzte guztiak abenduaren 6tik 10 eskuragarri Paule Luzondo. Atzera kontaketa martxan da, Durangoko azoka kateak zabalduko dizkio abenduaren 6tik 10 58. edizioari. Antolatzaileek sormenaren estanda eta euskal kulturaren bilgunea izango dela adierazi dute. Guztira 275 ekitalirekin gozatzeko aukera izango dute bertaratzen direnek. Bi ezaugarri garrantzitsu nabarmendu ditu Beñat Gaztelurrutiak anitza eta gaztea izango dela azoka azpimarratuz. Aurtengo azoka mamitsua izango da. Aktuala. Bogan dauden joerak jasoko dituena. Ezaugarri bi nabarmendu gura genituzke. Anitza eta gaztea. Anitza eta gaztea. Guztira 275 ekitaldirekin gozatzeko aukera izango dute Durangoko azokako bisitariek. Egitaraua beteta daukagu. Gazteek egindako sorkuntza eta pentsatutako jarduerengatik aurten bere biziko presentzia izango dute hainbat ekitalditan. Hain zuzen da abenduaren 8 haiei eskainiko zaie gazte estandaren 2. edizioarekin. Horrela ba, abenduaren 6tik 10 Durangora etortzeko dei berezia egin gura diegu herritarrei. Etor zaitezte euskal kulturari bultzada ematera. Aurtengo gustari dagokionez 950 nobedade erakutsiko dira liburuak, aldizkariak, diskoak eta beste hainbat ekoizpen berri 257 erakusmaitan. Hala, Euskal Herriko kultur ekimen garrantzitsuenetarikoa astera zain kirol arloko azkenei heltzeko Jon Hernandez kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo Jon, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Tira asteko futbolari helduko diogun. Konta iguzu Jon, zer eman dute Euskal taldek azken partidetan? Bai, hori da. Alabesek puntu oso garrantzitsua lortu zuen atzo Sonmo zelaian, Mallorcan esen denboraldiko norgehiagoka entretenigarriena, baina azken finean Gasteizeko taldeak oso puntu baliogarria lortu zuen. Alabesek ondo ekin zion, neurketari, Arabako taldea baloiaren jabe egin zen, baina koste egin zitzaion abagune argiak sortzea. Bigarren zatiak lehenengoaren antzeko gidoia izan zuen, erritmoa bizikoa eta gol aukera gutxikoa izan zen. Azkenean utz eta puntu horrekin sailkapenean Alabesek 13. da 16 punturekin. Beste alde batetik larun batean jokatutako partiduetan azpimarratu behar da Euskal Derbia, Iruñean, Osasuna eta Errealaren aurka. Kasu honetan ere berdinketa eman zen 1-1. Jago Barrasateren jokalariek aurrea hartu zuten markagailuan, Moi Gomezek bigarren minutuan egindako golari esker. Ante Budimirrek pasea eman zion taldekideari eta honek Remiroren atean sartu zuen baloia. Ondoren, Umar Sadik izan zen protagonista, 27. minutuan gola egiteko aukera bikaina izan baitzuen, baina ez zuen errematean asmatu. 41. berriz Realeko jokalariak ez zuen utzik egin. Jokaldi pertsonala egin eta gol ikusgarria sartu urrutitik egindako erremate batean. Horrez gero puntu bana eta postasun handiagoa Osasuna Errealarentzat baino. Eta azkenik Atletikek oso garaipen erosoa lortu zuen Rayo Vallecanoren aurka Samamesen 4-0. Nico Williamsen kontratoa luzapena ospatu zuen gol ikaragarri batekin. Bere anaia Iñaki ere gola sartu zuen eta Guruzeta eta Patxa Espino bere atean besteak egin zituzten. Emaitza honekin bilbotarrak 5. dira sailkapenean, Erreala eta Betisen aurretik. Hala izanik, bestaldetik pilotan 4 egunen bueltan txapelketako 2 partida jokatu beharrak ez die batere freskotasunik kendu sasoiko diren Elordi Errezustari eta binakako txapelketako liderrak dira emaitzez eta jokoz, bigarren puntua lehenengoa bezain erraz eskuratu da. Zer da hemen nabarmentzeko, Aion? Bai, esan duzu moduan Aitor Elordik eta Beñat Errezustak bigarren garaipena bereganatu zuten binako txapelketan atzo Maiabian, bigarren jaurdunaldian. Elordik etxean jokatu zuen eta Bergarakoarekin favorito nagusienak dira.
Atxo, Joseba Eskurdiari eta Xabier Tolosari 22 eta 11 irabazi zuten sailkapeneko liderrak dira Elordi eta Resusta. Beste neurketetan, Peio Etxeberriak eta Jose Javier Zabaletak estrainako puntua bereganatu zuten Daniel Elezkano eta Julen Martija, 9 eta 22 mendean ortostean. Eta Jaka eta Mari Eskurrena bigarrena bikoteak bitik bi partida irabazi dituzte binako txapelketan, bigarren jardunaldiko norgehiagokan mendean hartu ostean Peña bigarrena eta Albizu 22 eta 21. Aldiz, snowboardean Lukas Egibarrek brontzezko domina berreskuratu du munduko kopako lehen proban, ezta? Bai, azenorako hasiera, bikain hasi du denboraldia Lukas Egibarrek iaz amaitu zuen modu berean. Basque Teameko kirolari munduko zirkuitoko irristalari handienetako bat da berriz ere. Iaz denboraldian zehar erakutsitako erregulartasuna harrigarria izan zen eta munduko kopako sailkapen nagusiko bigarren postua eskuratu zuen. Bada aurten ere iazko bide beretik hasi du bere ibilbidea. Les Des Alpetako finalean, azken urteetan sailkapenetako posturik onenak eskuratzen ari diren kirolari handiak borrokatu ziren, Eliot Grondin, Alessandro Almerl, Kal Koblet eta Lukas Egibar. Eta Gipuzkoarrak aurre hartu zuen ataka ireki denean, baina ondoren 3. postua erori zen eta bertan jarraitu zuen azkeneraino. Urrea Grondin Kanadarrak irabazi zuen, Zilarra Almerl Austriarrak eta brontxea gure Egibarrek. Ondo da, Jon, bada informazio guzti honekin eta jardunaldi berrien esperoan, hemen utzi behar du gaurkoz konexioa, eskerrik asko, gurekin tartetxo hartzaren eta hurrengo arte. Eskerrik asko, agur. Eta kirolen bueltakoekin iritsi gara eguneko eguerdiko. Albistegiaren bukaerara laster gara bueltan berri gehiagorekin, ordu bitatik 3etara, beraz ez galdu. Nor zara nondik zatoz, pentsatu non zauden, galdutako denbora ez da itzuliko inoiz ez. Non dituzu lagunak, senitartekoak, galdutako denbora ez dago ordainduta. Emakume polita zara aurpegiz, gorputz lodiegia. Gaur, greba orokorra! Gaur, greba pasada, indeu, nahiko indeu. Pasada, beste honek, pasada. Hasi besteik ez dugu egin da, jubilatzen gehan arte bintzat gutxinean. Jubilatu, gauzak dauden bezala, jubilatu zai jubilatuko da, baina nun zainduko gaitu. Ni nahi guait, igual, whisky bat, zulora edo lau aizetara, olako zerbait. Bai, depogeseta. Lehenbailen bukatuta. Bai, depogeseta zitzen genuen orain dela aste bete, eta